Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Euskadiko atzerrirako ondasunen esportazioak urte arteko 6,9 hasi ziren martxoan. Neurri handi batean, produktu energetikoen hazkunde handiak bultzatuta. 76,2 hasi baitziren. Hala ere, esportazio ez energetikoek ere portaera positiboa izan zuten. 3,8ko igoerarekin. Dinamismo hori, turismoaren bilakaeran ere islatzen da. Hoteletako gaualdien 5% hazkundearekin apirilean. Hilabete horretarako maximo historiko berria. Etxebizitzaren merkatuak aldiz, bilakaera zertxobait apalagoa izan du. Euskadiko etxebizitzen salerozketak 1,1ko beherakada txikia izan du urtarrila martxora bitartean. Euriborraren garestitzearen eta eskaintza mugatuen ondorioz. Nolanahi ere, jarduera maila handia izan da lehen hiruhilekoan. Hurrengo arte!